Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Ongi etorri Menda bikoitza podcastera, bi lagun gaituzue hemen, gaurkoan ere Sendabelarren inguruan, albiste bitxien inguruan, eta edari goxoen inguruan, aritzeko prest, kaixo neritz. Kaixo Garbiñe eta kaixo entzule guztiei ere. Bueno, gaurkoan Indian hasiko gara, Indian izan direlako, Sendabelarren inguruan lan handia egin dutenak, eta hemen gure aurreritzi askotan esango dinat kolonialak, ez? Deseraiki beharra zagon, Sendabelarren almena jakinarazi zigun kimikaria, izen buru horrekin ekarri dinat artikulua, Asima Chatterjee den hau, etzekinat ondo auskatzen ote dudan bere abizena. Bere inguruan arituko gaitu, zientzian lan handia egindako emakume ez ezagun bat iruditzen zaian, bereziki Sendabelarren inguruan, bereziki baita Ayurvedaren inguruan, Indiako medikuntza tradizionalaren inguruan, eta bide bat ireki zuena, orduan ikusi ezina izan den jende hau, balio handiko lan egin duena, eta Sendabelarrei ere bere lekua eman diena, orduan berari buruz, hitz eginez hasiko dinagu saioa. Gero jarraituko dinagu Indiako tradiziozko formula batekin gure laugarren saioan txai infusioa aipatu genuenean, hori oso aspaldi gelditzen zaidan. Denbora asko pasadu. Asko, laugarren saioa. Gaur 35. ari gaitun. 3. denboraldiko 8. Kontabilidadea ondo eramana, eneritzek. Kontua du Yogiti izeneko formula zarituko garela, eta, zer den Yogiti, ez du nahi aspaldikoa dun tradiziozko formula, baina Yogiti izena eman dion guru hauen inguruan arituko gaitun, eta, nola prestatu guretzako goxoa den edo interesgarria den Yogiti bat gu, orentxe edaten ari garena, Bai ez? Zalea gaitun. Aber usaina iristen den. Eta, Yogiti egiteko era ezberdinak zeuzkanagu, ez tradiziozkoa bakarrik, ez forma komertzialak esaten duena bakarrik, eta, hoietako bati roibosa ipiniko zienagu, eta, aurkitu gineat artikulu bat roibosak ze doai dituen, doien artean azpimarratzen zinean, zenbat magnesio duen, ez? Eta, parregure behari gutxi ezinik egon du naun, kalkulo batzuk egin ditu dalako, zenbat magnesio daukan roibos infusio batek, eta zenbat magnesio daukan ontza bat txokolatek. Eta gustatuko zaizue erantzuna. Garbiñe, aurreratu dinagu, beti bezala, gaur bidaiatzen, hasiko gaitun, bidaiatzen, emakume bati buruz hitz egingo digun, zientzialaria bera, kimikaria, eta esaten den bezala, ez orain gotxekoa. Ez 1907 jaiotakoa. Nik pentsatzen du nindunan atzo hau prestatzen da, nire amona 1920 jaionan, eta begira ze diferentzia, ze bizi. Artikulu hau Rosa Tristanek kazetariak idatzi din, Mujeres Kontzientzia webunean aurkitu dinat, eta berezeki interesgarria egin zaidan, hau izan zelako bere herrialdean Indian doktorego bat lortu zuen lehendabiziko emakumea. Hori 1928an izan unan, Kontestuan ipintzeagatik, Espainian gerra zibila pizte hartzegoela, emakume honek doktoregoa egin zinan kimikan, ezaguna egin duen ikerlari gisa aurkikuntza funtsezkoak egin zituelako, baina bereziki Sendabelarren ahalmenak zabaltzeko lana egin zuelako. Orduan, mundu mailan aitortutako errekonozimendu bat du nau, eta gaur egunean ere, lehen aurreko saioan eritu gindunan farmakoi buruz, farmakoak eta Sendabelarrak nola uztartzen diren edo ez diren uztartzen. Emakume honek gaur egunean erabilgarri dauden minbiziaren, epilepsiaren da malariaren aurkako farmakoak garatu zizkinan. Eta multzo hauek Sendabelarretik abiatuta egindakoak ditun.
Bueno, esan behar duen, familiko tradizioa dela hau, bere aita fisikoari haunan, botanika zalea, alabari, arra hori ez, botanikaren arra esaten din sartu ziola, eta haseratik alaban hezkuntza babestu zuela, zientzia organikoetako gradua, gaur egun botanika izango litzatekena, lortu zinean, berak 27 urte zituela, ikusten duen, oso bideratua zeukala, bere ofizioa zein izango zen, ez? Beste zientzialari batekin ezkondu unan, bere senarra fizikaria eta kimikaria unan, eta bere alaba ere kimikaria izango duen. Orduan, hemen... Familiko tradizioa, ez? Bai, familiko tradizio bat dagoela zirudin, ez? Berak, bere esparrua landaren kimikaren arloan egin zinan lana, baina bitxia duen, adibidez, beste fizikari garrantzitsu batekin kolaboratu zinan, Satiendra Nat Bose, hau esan adinat, justu, hau deigarri egin zaidan, ezinan ezagutzen datu hau, fizikari indiarra izan duen, bere abizenaren omenez boson hitza sortu duen. Bosoiaren inguruko, partikula honen inguruko, eztabaida jarraitzen baldin badituzue, jakin hitz hau, zientzilari honen abizenetik datorrela. Eta, duen ikusteagatik, zen mailako zientzilarien artean aritu zen lanean emakume hau. Ez? Gaur egunean fisika aldatzen ari den jende bat, esango dinagu kuadrilla hortan zegoela hau. Kuadrillakoak. Bai, askotan hau kuadrilla egiten dinete, hemen hori aurkitzen dinagu gainera, ez? Aipatzen din kazetari honek, ze lantalde, bere lantaldea bere familia bihurtu zuela. Orduan, berak bizi osoan egin din lan jatorrian bai Indian, ondoren Estatu Batuetan, Suitzan, bere bizitza zientifiko osoa, inoiz ezunan jubilatu, hau garrantzitsua iruditzen zaidan, pasioak batek bere pasioa bizi duenean zertarako jubilatu. Lanak bizi duenean, ez? Hori da, 87 urterekin hil lunan, baina artean jubilatu gabe. Lanean. Orduan, berak azkenean egin din lana zer duen, zientzia indiarra bere hasiberri hauetan, urte hasiberri hauetan, pobrezia hundiak esaten din artikulu honetan ez, kazetariak Rosa Tristanek berak ordaintzen zituela, produktu kimikoak, gailuak, tresnak, bere diruakin ordaindu zituela. Eta atzerrira laborategietara bidaltzen zirenean frogak egitera hori ere bere poltsikotik pagatzen zuela, ez zegoela baliabiderik. Orduan, berak Indiako medikuntza tradizionala, Ayurveda ezagutzen zeinan, orduan zertan oinarritzen du? Begira joan, handagon landare mordoaren artean aukeratzen dizkin, alkaloideetan da kumarinetan aberatsak direnak. Eta hau ditun bi printzipio aktibo, orduan hasten du landareak hauen arabera ikertzen. Alkaloideak esan toksizitate maila altukoak izan ohi direla. Eta hau bitxia dun, alkaloideak ez direlako bat eta bi ditun 500 familia. Orduan, bizi bat eskaintzea daukan alkaloideak ikertzeari. Bai. Eta kumarinak etzekinat ez dinat begiratu, baina ez ditun gutxi izango. Nik aurpegi arraro honekin begiratzen badinat, dutun erdirarte ulertzen ari nahizelako. Alkaloidea du nadioz berbena. Berbena, pasmobilarra kontuz gehitxo ezartu, ze gertan liteke alkaloide asko duela eta alkaloidearen toksizitatea, hori gorputzen pilatu litekela ez. Eta, kumarinak ez euskenagu, beste hainbat landaretan asko fotosensibilizagarriak ditu, olio esentzialetan, berak bi esparru aukeratzen dizkin. Eta hor, hainbat landare hasten duen ikertzen, baina kimika puruaren ikuspegitik, eta hau ordura arte ezunan gertatu, ez? Orduan, uztarketa hau berak egiten din, esan da bezala bere poltsikotik ordainduz ikerketa, ez? Orduan, kontua zer duen, berak institutu bat sortu duela, ospital batekin kolaboratzen duena, berak zientzia hola ikusten zinean, hau da, ez laborategien ikertzea baizik hori ospital batean aplikatzea. Zuzenean, iristea. Bai, eta hau arraroa duen kimika puruko katedra duen batek, aplikazio konkretu hori, porque zientzia purua denean aplikazio konkretua lurrera geistea duen, ez? Orduan, berak zer egiten din, Sendabelarren institutu bat sortzen din, sendagai ayurvedikoak garatzeko, baina ondoren saiakuntza klinikoak egiteko ospitale bat ere bai. Eta hau lehenengo aldia izan unan. Bere tituluak, sariak izezkina da ipatuko, baina zenbat sari lehendabiziko izan zelako bidea hau jorratzen, horregatik zenbat jaso dituen, UNESCO emanak eta zerrenda oso luzea duen, ez? Orduan, berak bere jarduera hau egin zinean, bi esparru hauen jarduera, ikerketarena 60 urtez. Eta hori errex esaten duen,
Orduan, adibidez, minbizia duten pazienten zelulen ugalketa hori prebenitzeko kimioterapian egin zinean lana, epilepsiaren aurkako farmakoa. Orduan, ikusten duen, bai, lehendabizi Indian da gero herrian patentatu eta merkaturatu egin diren botikak direla. Hoietako bat, epilepsiaren aurkako Aius 56, hau sendabelar badun, Marsilia minuta, eta begira ditu nau ze landare ikertu dituen, ez ditun gure parajetan jaiotakoak, baina dena ditun Ayurvedan, dela infusiotan edo dela aplikazio tradizionalean erabilitakoak, ez? Orduan, gustatzen zaidan, berak irikizuen farmaziako lana izan delako naturan oinarritutako esaten duen medikuntza zientzia arlo oso bat sortzea. Eta honek garamatza, ez, aurreko saioan hitz egiten genuen horretara, ez, naturala versus medikuntza, edo botika, edo kimikoa, hori duen, batzuetan ez da biltzala, ainurruti edo oinarrian daudela gauza naturalak askotan. Gauza bera direla kasu askotan. Bai, nauna usartu hori zetera, baina ikesaten badun. Ez, baina ala duen, ikikusten alkaloidea zer duen, sustantzia kimiko bat, baina non dago landarean, eta 500 alkaloide baldin badu hori nola zekinagu, 500 landare gutxienez aztertu ditugulako, eta duen landarea bere bere izaera erabateko hori edo ondoen ezagutzen duen pertsona, hain zuzen. Eta horrek ipiniko din gero praxi bat segurua, noraino hartu liteken kalterik egin gabe. Eta hori hospital barruti batean egiten badin, oraindik ere fidagarritasun altuagoa, handiagoa din. Orduan, niretzat berak enziklopediatan ere kolaboratu zinean, ikerketa, imaginatu, 60 urte, 6 hamarkadatan egindako lan eskerga hori dana, jasota utzi zinean, eta bere azkeneko elkarrizketan lan egin nahi dut bizirik nagoen bitartean. Eta gero esan, etzela dena polita ere izan, pobrezian egindako jatorrizko ikerketa bat izan zela, berak 1976an urte bakarrean galdu zizkinean aita eta senarra, eta begira eion, beste entzatzen bat botika sortu, baina bera bihotzekoak izan jozinan, bi dolu hortan, bi galerauen ondoren, 4 hilabeteko tartean hil zirelako biak, eta ondoren depresio sakona izan zinean, eta aipatzen din artikuluak, bere ikasle eta lankideek lagundu ziotela. Eta han lanera itzultzedin egin zutela ahalegina handia, eta horrela lortu zuela gainditzea. Buelta matea. Eta, uste dinat merezi duela ez ezaguna ez izatea, 1917an Googleek, urte batzu baditun, baina bere heriotzaren eguna, azaroako 22an Google Doodle bat egin zitsonan. Eta, eta bere jaiotzaren mendeurrena ospatzeko moduan, ikusgarritasuna emateko, emakumeok zientzian ze paperri izan dugun. Eskerrik asko. Ni bintzat ezagutzen nuen emakume honen izena eta bizitza ekartzeagatik. Beno, eta gaurko sendabelarraren atalean, esan dugu, guri asko gustatzen zaigun infusio batez, eta nik pentsatzen dinat jende askok entzuna izango duena, edo oso modan dagoela ere esango dinagu, ez? Yogiti. Bai, yogiti, hemen formula komertzialak saiatza gaitun ez esaten da propagandaik ez egiten inorri. Markadun. Baina bazatorren... Nun baitetik. Orain esplikatuko dinaguna, ez dun markaren izena soilik ere ez dun. Hori dun. Bai, dun marka bat eta dun historio bat. Eta nola honen atzen historio bat dagoen da baitare indiati datorren, uste dinat gaur bigaiak ustartu ingo ditugula, hau da zuria eta beltza izango direla. Hemen Asima Chatterjeeri buruz gauza onak besterik esan ez ditugunean, yogiti hau sortu zuen jogia, bajan izeneko jogia, hain aldare garria ez delako gizon hau. Zitu hain gauza politak esango ez? Konpentsatuko dugu. Bai, hori da. Konpentsazio. Bai. Kontua da,
berez, hau oso tradizionala eta oso errotua den formula bat dela, ez? Eta guk laugarren saioan txai infusioari buruz hitz egin genuenean, eta neguan nola komeni zen, interesgarria zen, olako zerbait edatea, berak zer egin din, 1969an, orduan, berria ere ez du, ari gaitu hitz egiten 36 urte, egin zuela hau patentatu. Orduan, sortu din bere marka, eta marka horren barruan gero beste marka azpi produktu batzuk sortu dizkin. Orduan, kontua duen jogiaren tea nola sortu zenean, kafe hartu ezin duen jendearentzat. Hau, estatu batuetan egindako zerbait duen, berak lortu zenean estatu batuetan gerora etorri unan Europara, baina jatetxe askotako menuan ipintzea. Orduan, baditun oso ere badu nolako guru bat, ez? Berez espiritualtasuna, eta yoga, eta kundalinia, eta, meditazioa, onaino ondo. Baina horren atzean, azpian, aldi berean, 40 luxuzko auto, bitxiak, gehiagikeriak eta abusuak, sexualak barne ikaslei, hau da, dena ez da alako liluragarria izan, ez? Orduan, ikusten duen guru jende honek, jogi hauek dirua oso ondo manejatze dutela. Hau da, espiritualtasunaren izenean, egin dutela askotan konportamendu sektarioa, baino baita ere garatu, baino baita ere dirua oso ondo manejatu, ez? Elizarekin ere ikusten dina bolako zerbait, espiritualtasunaren izenean, gero bankuak sortu, ez? Boterean hasten denean, boterea eta dirua espiritualtasunarekin ere, eta berak zerkira bazten duen askotan, edo zerren izenean. Claro, izen horren saldu irudi bat, baina atzatik beste zerbait izan. Eta hori du nik esan dunena, zeren izenean egin hau, ez? Berak egin di, besterik gabe, oso tradiziozko den Ayurvedako nasketa hartu, eta hango espeziekin noski, ondoren te beltza ipini, eta hori ezagutzera eman. Eta noski bere marka sortu, bere kaxa, politak, merchandising-a, ondo marketing aldetik ondo landu, eta beraztu. Orduan, nik gaur proposatuko dinat norberak etxean prestatzea, eta, infusio hau hobetzea ere. Kontua dun, jatorrian ari gaitu hitz egiten beti, kanelari buruz, jengibrea, 5 osagai ditu, kardamomoa, piperbeltza eta hiltze aromatikoa. 5 hauek, kopuru berean. Eta ez gaitun hautsazari, ari gaitun espezieetaz. Orduan, espezie hauek jatorriz egiten ditun morteroan kolpeka txikitu. Bestela, errotatxo batean edo trituratu txikitu egin behar ditun. 5 hauek kopuru berean ipinita. Orduan, ikusten duen, berogarriak badirela, zaporek gozoa dutela, zirkulazio hobetzen dutela. Orduan, berez, toksinak kentzeko oso interesgarriak ditun, bai gibeletik, bai giltzorrunetik. Oda, esaten du barne garbik eta maila bat, aldi berean zirkulazioa hobetuz, honek ez daukan ez kafeinarik, ez teinarik, ez tein albo ondoriorik apenas utziko, beren aurrean edan da, klaro. Baina, puntu energetiko bat emango din, naizta ez daukan kitzikagarria dan ezer. Orduan, gure gizartearentzat nola bizi garen, ze ritmo daramagun, ulertzen duen, nolako arrakasta duen, ez? Oso ondo sartzen delako. Askorentzat bazaukan, estresa hobeto eramateko ez duen berez lasaigarria, baina badin, ez? Esaten duen puntu balsamiko, puntu lasaigarri on bat. Eta gero ikusten dinagu, garai honetan oso ohikoak diren arnasbidetako infekzioetarako, edo liserik eta txarrak, edo neguan zailtasunak daudenean jogiti hau, ez abuztuan, baina bai, urtarril, otsail, martxoako, edari interesgarria dela. Orduan, 5 espezie hau ez gain, beste batzuk sartzen hasiunan gozoak direnak, milu adibidez, sartu zizkionan ondoren menta, baina egin dizkin marka nagusi honen barruan, honi jogitik klasik deitu, eta gero bestelako asko sortu. Eta asko horiek txakinat buruz, baina igual 40 ditun gaur egun. Orduan, benetako marka bat eta zari gaitun. Berak, eta orain pasako naun aipatzera, ez, nola prestatzen din, katilukada bat egiteko, 4 hiltze aromatiko jatorrian, 4 ale azikarratan momoarenak, 4 ale piperbeltza, jengibre freskoa xerra bat, eta laurdena kanela zotzarena. Eta hau,
irakin egin behar duen, 5 minutuan irakin, eta 20 minutu utzi itzalita. Osea, tapatuta barkatu, sua itzalita. Kontua duen, 20 minutu hauetan beratu egiten dula, baina berak azken 3 minutuetan, batzuk azken 5 minutuetan, te beltza ipintzen ziene. Orduan duen, berez, jatorrian egoskin bat, egosten irakiten daukaguna, gero beratzen daukaguna, baina azken minutuetan infusioa egiten dugu hor bertan. Eta hor berriz irakinarazi Ez, dagoen bezala, temperatura hortan. Bai. Eta kontua duen, te beltz horrekin, kafearen ordezko edari bat egiten dela gozaltzeko, askotan esnea ere ipintzen zaiola, niretzat interesgarria duen, edari osasungarri badelako, eta osasuntsua delako, eta apenas kontraindikaziorik utziko izango duelako honek neurri hontan edan da, ez? Orduan, lanera eramateko infusio bat badun, niretzat baliabide bat, aukera bat, eta ikusiko dinago askotan, sukalde askotan baduen espeziak direla hauek, bakarren bat falta izango duen, akaso kardamomoa. Ez direla denak erosi beharko. Baina, niretzat etxean lehen daukagun hori baliatuz, prestatzea badaukagula, eta te beltzaren ordez, roibos ipiniz gero adibidez, arratsaldean edan dezakegula, eta hartara ez din, estimulagarria den ezer ere izango. Menota, gomendioan ere jogiti honekin segiko dinagu, aurretik aipatu ditun amarnaka onura, ez? Zertarako denona, baina orain beste sintomatologia, edo beste arazo bati aurre egiteko dela magnesio falta, ez? Da aipatzen duen askotan geuk jakin gabe, ez? Ditugula sintoma batzuk magnesio faltaren ondorio direnak, baina geuk ere ez dakigula, edo inork ez digula esaten ala direnik. Hori don. Taldi berean ikusten dineat, azken aldean, umoregileek ere, bazagon bereziki grazia egiten diana, magnesio faltaren inguruan ja txisteak egiten ditun, ez? Orduan, jogiti honi, nola roibos ipiniko diogun, roibos azpimarratu egiten duen, aberatsa dela magnesiotan. Eta gora magnesioa eta bera magnesioa eta roibosa zeona den. Orduan, roibosa eta artikulua aurkitu dana te zuria ipatze izkin. Orduan, harritu egin atxin honek, berez magnesio elikagaietan dagoelako. Sendabel hartan dagoen magnesioa, realistak izan behar denago zenbat da hori, ez? Hau da, zenbat infusio edan behar da. Zenbat magnesio eskuratzen da infusio batean. Eta zenbat behar dugu. Baita. Baina nik ezin dina etor sartu orain, ezingo ninak garatu, magnesio falta itxelezkoa duen, poblazioan. Baina baita ere magnesio suplementazio desegokia ere. Orduan, hori beste gai badun ez dena sendabelarrekin lotutakoa eta utziko dinat alde batetara. Baina egia duen, magnesioa hartzen hasi eta onurak igarri dituena egoki hartu baldin badu, hori entzulen bat seguru badagoela hori badaki. Kontua duen, roibosak daukan infusioa alderaketa bat egin dinat. Aipatzen din, egia, eta hau ala egia duen, te zuria eta roibosa direla magnesio gehien duten landareak. Orduan guk aurretik aipatu dugun jogiti honi amaieran ipintzen bazionagu roibosa, magnesioak gehitzen ari gaitun, eta ipintzen bazionagu te zuria dun te berdearen arbola berbera, te beltzaren are arbola berbera dun, baina honen punta hiletxu edo finenak, apenas din zapore handirik, aroma ere gutxi, teina gutxiago, antioxidatzailea galdiz gehiago, interesgarria duen, bale? Te zuria gustatzen bazain edan, baina zema magnesio dute benetan. Baina ez magnesioagatik. Hori ba. Eta aurkitu dan, liluratik idatzitako, hori, artikulu honetan, aipatzen din 200 mililitro infusiotan, landarearen ustaren arabera aldatzen duen, baina te zuria daukan edukitzea 2 eta 4 miligramo artean, 200 mililitro katiluka da estandar bat duen, eta roibosa 1,67, 1,80, osea, bira ez du niri txiko. Egia dun, nekea baldin badaukan, konzentrazio falta, neke fisiko zein mentala, buruko minak, sorbaldatako tensioa, likidoa txikipen, tikak, begietako tikak, hanketako tikak,
lotarako arazoak, digestion ere bai, desoreka hormonalekin lotura din. Bueno, hau dena magnesio gabeziaz ari duen, izketan. Baina, klaro, infusio batek ematen badizkin, onenean jarrita, 4 miligramo, zenbada hori ba, oso gutxi. Orduan, hartu dinat, adibidez, sesamo azia. Sesamoak asko din, edo kalabaza pipak, eta ikusten dinat, 1 gramotan, 1 gramo ez duen gutxi ere, 1 gramo jateko, 350 miligramo. Badun, kopurua. Gehiena zuen infusioa 4 miligramoko haunan. Eta roibosaren kasuan, eta roibosa hemen azpimarratzen din, ze ederra den, aberatsa, magnesiotan, izu barkatu, gehienez 2 miligramo dauzka. Orduan, ze edari da benetan aberatsa magnesiotan? Kakao hautsarekin egindako txokolate beroa. Eta hau dun nik entzun nahi nuen, erantzuna. Hoi ba, eta esango dinat. Kontua dun, honek 500 miligramo dauzkala. Eta guk 200 mililitro edaten baldin baitugu, klaro, 1 gramota zain hau, baina 5 gramo jartzen badizkion, atzo kalkulagailuakin egin inan hau, 5 gramo pixatu egin nuelako, prestatzeko, 200 mililitro esnetan, eta 25 miligramo magnesio hori badun, kopurua. Eta gero, ontza bat, adibidez, kalkulatu dinat, ontza batek 28 gramo pixatza dituela, Eguneko 85ko txokolate beltzazari naun, 74 miligramo dun. Hori kopuru oso altua dun. Orduan, hori adibidez, sesamo aziarekin edo sesamo pure hau tainarekin janezkero, hori magnesio suplementazio bat izatea ziagon. Eta goxoa dun, eta errexedatekoa, eta garai honetan, ondo, infusioak hartu, baina ez magnesioagatik. Gustatzen bazaizkizu hartu infusioak. Bai, eta ez daukagu ezer kontra, baina magnesioa falta baldin bada, gomendio realista ez da infusio edatea. Ez pasa, baino jan txokolatea. Bai, hori bai. Bueno, ja. Bai, ustean bukara borobil bat eman izan diogula, eta egia duen antioxidatzaileak leku askotan daudela sendabelarretan, baina kakaoak hemen ez naun azukrea zari, eta bereziki azpimarratu nahi dinate. Urbion ez gaitu nari txokolate... Ez, beste hori... Kakaoa zari gaitun. Ez, hori eske ez duen kakaoa. Hori duen azukrea eta kalidade oso eskaseko esnekietatik ere torretako, bueno, en fin, ez niat aipatu ere nahi. Orduan, kontua duen, 185koak inpaktu bat izateko baduela aski kakao, eta kakao hautsak duen askoz gehiago dela. Ni hemen Tolosako Gorrotxategi pasteleroa zakordatzen naun, berak esaten zuelako, berak goizero txokolate eta zakada haundi bat, beroa, hori bakarrik gozaltzen zuela. Ezer jangabe? Hori baino lodia, Bai. Erakutsi zeinan, zerekin egiten zuen, da hor broma gutxi. Hori ez duen infusio bat. Claro, ez ne kantitate serio bat. Bai, eta betetasuna eta kakaoare asko. Ik badukan egitea, txokolate beltza ubera urtu, esnetan, eta horrekin daukan egitea ere, hautsa erabili gabe. Hori ona, Hori oso ona, lodia, eta aski aseta utziko hau, baina begira ze mailatan goizean baraurik urtaila utzi dagoela, ze mailatan xurgatuko zuen, segurasko asko, Eta guk etxean txiste egiten geninean begira ze humore honeko dagoen gizon hau beti hori gozalduta. Goizer hori gozalduta. Bai ba, orduan ikusten dinagu burmuinean duela funtzio garrantzitsua magnesioak. Bueno, hemendik ideiak, Oaingo gozari, Instagrameko gozari hoiek, tostada fin-fina, aguakatea, izokina, utzi hori... Nahi bat jan. Ez dugu esan guk zerrein behar duzuen, baina tarteka txokolate bero hori hartu. Bai, txarra ez. Eta, ikusita, roibosak ere bere onura duela, zuek etxean egiten duzuen jogiti horri ipini, guk aurkitu dinagu, gero argazkian jarriko dinagu ikusteko moduan jogiti bat kakao azalak dituena. Eta kakaoaren, alearen azalak baldin baditu horreren magnesio asko ziagon, hori kakaoa dun. Eta txokolate aroma eder bat ematen ziagon, zaporea ere bai, ez duen bereziki mikatza, formula hauek aurkitu, eta izan daitezela gozagarriak, ez gogoz kontra hartu beharreko infusioak eta olako kontuak. Hau zapore ononekin bukatuko dinagu, gogoratu saio hau aurreko guztiak argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan dituzuela entzungai, eta guri idatzi nahi badiguzue, mendabikoitza, bildua, argia.eus elbidera idatzi dezakezuela nahi duzuena, eta gu itzuliko garela. Berriro ere, albiste eta bitxikeria eta sendabelar gehiagorekin. Eta txokolatea janez. Hori dun, ondo segi. Argiaren podcastak.
Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.